anunciado tu llegada. A ver, voy a sacar varias. Eta atzetik, goretiko lura antzataldea. Hortxe, zuta sistemak lor nahi gaitu, hor nahi zaitu guardiaren karoza. Antzataldekoan, ia karoza jokatzeko tartelik edo bau gabon, plaza txika izaigu geratzen, baina tira.
autonomian bizitzeko eskubidea, euren erabakiak hartzeko, eta, euren ametxak egin bilakatzeko dut, mesedez, Balonba Berdinekoak, aurtengo saria zuentzako da, aurtengo sari nagusia zuri. Ikusien zerbait, ikusteko aukera izango duten, baina tira. Felipe! Baru, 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 baru. Egin duzun lan, eta bai, gainerago beste bederatzi kuadrik ere.